Aritz Zabaroa, Bermeoko alkateak eta Aritz Flores, Bermeoko udaltzainburuak Andra Mari eta Santa Eufemia jaietako segurtasun dispositiboaren balorazioa burutu dute. Gaur hileraien 7 eta 18 bitxartien herritar segurtasunen ikuspuntutik martxan jarri zan dispositiboen balorazioa eitzeko deitu dugu prentzaurreko hau, eta horretarako gaur Aritz Flores udaltzainburu eukiko dugu hemen, eta batez berak dispositibo polizialan nondik norakuek azalduko dozkuz. Egize da, danotakigun moduen, irailen 7 eta 18 bitarte horretan, zoritxarrez, hainbeste portaera ez solidario, preocupante eta salagarri ikusi dugu zela. Eta ganera, portaera ez solidario, preocupante eta salagarri honek, zoritxarrez baitxebe, agerikotasun handize okin jauie. Bai, dispositibue gertakari honetatik aparte, asko bezabalagoa izan da, ontzek Aritzek azalduko dozku dispositibo hori zertan oinarritzen izan da, zelako eskuhartziek egin dizen, eta ikusiko dugu asko bezabalagoa izan dela, eta, dispositibo beran osotasunien edo beran orokortasunien balora behar dugu, beraz, orokortasun horretan baloratute eta begize kendu barik zelan ez, hor egon dizen gertaera ez solidario, salagarri eta preocupante horreri, esan behar dugu balorazio positibo egin behar dela eta bermiotarren erantzune eta jarrerie oso ona izan dela orokorrien. Holan esan dako moduen balorazio positibo egin bidu, begirik ezin ju kendu gertakari salagarri horreri, batez saiatu behar garizelako olako irudizek alik eta gitxien gertatu daitzezen. Zentzu horretan, balorazio positibo hori egin hausnarketa orokor hori egin eta azpimarratute jentiek orokortasunien eukidagoen jarrerie, zelan ez, eskerrak emon gure dotez emetik, bermiotar guztizei, izan osasun eta segurtasun neurrizek errespetatiek, noperan burue eta gainontzeko herrikidien burue babestie suposatuten dau, eta zelan ez, geizen sufridu dauen eta sufriduten dauzen kolektibo eta profesionalari lagundutie suposatuten dau. Beraz, jarrera solidario horrek balizuen imini behar doguz, eta hori da helburuetariko bat. Esan dako moduen, aurrez landu zan segurtasuneko dispositibo bat, dispositibo polizial bat egun horretarako, kontrol dispositibuek beran emaitzak emonen jauz, eta esan behar dugu lau esparru nagusiten, lau anbito nagusitzen egin batez lanketak. Alde batetik, adin txikikoi alkoholdun edarizen salmentie eta honen konsumue, hori izan da lan esparruet, beste alde batetik gazte lokalen erabileran kontrola, gogoratu orduen gazte lokalan erabileri debekatute egondala, sarratute egondizela, beste alde batetik, ostalaritzako neurrizen betete maile, eta laugarren anbitua aktuazinokue dispositibo horretan izan da, boteioie eta jente pilaketakaz loturikue. Orduen, lau esparru honetan, bi lanlerro marka diez. Alde batetik, ekintza preventibuek egon diez, hau da, gertakarizek emon aurretik hartun dizen neurrizek, eta beste alde batetik, esku hartziek egon diez. Eta, sakontasun gehiagoen azalduteko dispositibo hori eta dispositibo horretan egin lanketak, Aritz Flores udaltzainburuek emongo dozkuz azalpenak. Aritzek azaldu dauen mauduen, hiritar segurtasunan ikuspegitik dispositiboak emaitza eman dauz. Dispositibo guztia lau oinarri izan ditu. Lehenengoa prebentzioa, bigarrena gertutasuna, langileen segurtasuna eta proportzionaltasuna. Dispositiboa aurrera eroateko, bai udaltzainak eta baita ertzainek pertsonala bikoiztu dugu egun hauetan. Lehenengoko helburua, adin txikikoi alkoholan salmenta ekiditea izan da, egindan lehenengoko lana, supermerkatu eta elikagai denetara hurbildu gara udaltzainak, eta bertako arduradunekin eta langileekin egin dugu berba. Elkarrizketa hauetan gogorrazi egin jake adingabekoi alkondun edariak saltzea erabat debekatuta dauela. Gero horretan egunetan kontrola eginda, konprobatzeko ez dela alkoholik saldu. Gazte lokalen erabilera debekatuta dau pasadan urtetik eta haura kontrolatu eginda. Eta egiaztatu dugunean gazteren bat egondala barruan, salatu eginda. Ostalaritza inguruan, pandemia hasi zenetik moduan, herriko ostalaritza establezimendu guztietara hurbildu gara, indarrean dauden neurriak eta araudia saltzera eta eukidabezan kezkak edo zalantzak argitzera.
Gainera, egun hauen barruan, irailaren 18 araudia berriz aldatu zenez, berriz egin behar izan dugu lan hau. Lamera eta portua jende gehien batzen den gune modura identifikatu dagoenez, egun hauetan oinezko patruiak areagotu doguz leku hauetan. Gauez be, arauak betetzen direla kontrolatzeko, kalez jantzitako patruiak izan doguz ostalaritza inguruan. Orokorrean, esan behar dugu, establezimenduen jarrera ona izan dela eta neurria bite direla, baina alan dabe, lokal batzuk edukiera eta zarata mugak ez betetxarren salatu egin behar izan direz. Botelloian inguruan, gaztei alkoholan salmenta ekidetaz gain, arratsaldetik aurrera, kontrolatu egin direz, ezagutzen diren botelloin puntu nagusiak. Horren inguruan, pergolako eta kiroldegiko parkinak saratu direz, bertan egoten diret zarata eta bizikidetza arazoak saiesteko. Hainbat botelloi desegin egin doguz egunetan zehar, eta bertako parteideak identifikatu eta salatu egin direz. Aipamen berezile egin gureko neuke, batez be talan ikusi dugu zen irudizek preokupazioe, kezki eta erretxasue sortu dauielako Bermiotar guztizongan. Talan gertatutakue eta ikusitako irudizek benetan preokupantitiez, eta lehenik eta behin gertakari honek barriro gaitzetsi gureko neukez. Ganera gaitzetsi gureko neukez gogorro zen eta zalantzarako eselako izpirik itxibarik. Hau da, ikusi dugu zen irudizek negargarrizek izan diez, eta Bermiotarrok erretxaso osue agertu dugu, eta erretxaso osue agertuten jarraituko dugu. Izan be, geure herrizen eta geure irudizen kaltetan batzuk euren disfrutie lehenetzi dabe. Eta hori da egiten dugun galderi, ez da? Hori da gure dugun gizarte eredue. Zentzu horretan, talako gertakarizetan parte hartu dauienei, eta bereziki parte hartuti ez gain, dana zastarrez beteta eta ondare publikue kaltetu eta apurtute itxi dauienari, nik reflexio bat eitzeko eskatu guretzati gaur hemetik. Reflexio bat eitzeko, ze trago batzuk edati arren, eta norberan disfruterako, bai euren osasune, bai maite dauien personan osasune, eta bai pandemia honetan asko eta asko sufridu dauien eta sufriten dauzen herrikide askon osasune, arriskuen imini dauie. Bai eske hori gitxi balitz lez, herriko gune natural eta eder bat, zastarrez beteta itxi dauie. Eta ganera, Bermiotar danok geure partikaratik pagabe harko dugu zen mobiliaizuek eta ondari ebe batzuk apurtuen jauie. Bai eske horregaz ez konforme, auzokidien bizikidetzi be alterain jauie, eta ganera batzuk, bai segurtasun langile eta bai garbitasuneko lanak eitzen jundizen profesionalari, insultuek eta erasuek agertu dauie. Galderi da noraino helduko gara. Hori da benetan gure dugun gizarte eredue, uste dut reflexio bat egin behar dugule, eta horretarak gonbidatuten dut esan parte hartu dauen guztizeri. Bai batez be, dispositibo hori jagokonez bai azaldu, bereziki arazo honek, iraien 9 eta 11 emon dizela, horrek izan diez nagusizenak, eta, han ikusi izan jente pilaketiek kontuten okintze, zuzeneko interbentzio bat eitziek, zelako arriskuetako zen kontuten okintze, polizien adituek, balorazio desberdinek egin behar izan dauie, arriskuen balorazioe, zelan amaitzu leiken han zuzeneko interbentzio bat balora behar zan, lekue berak dakozen arriskuek balora behar ziren, eta balorazio guzti horrek egin je, zean egon diez aditu horrek, hartun zan erabakiz zan, inguru horren perimetru ezain dutie. Inguru horren perimetru ezain duzan, eta ondorioz, botelloi hori beste gune batzutara zabaldutie ebitezan, eta ez hori bakarrik ganera, hainbat salaketa tramitezien, alkoholaren eraginpien gidatuten harrapatu zielako. Orduen, dispositibo horrek beran emaitzak emon dauza arlo horretan. Era berien, bai azpimarratu gureko neuke udalak aurretiz, beran garbitzasuneko dispositibo erreforzata auki dauela egun honetarako, batez bez horitzarrez, olako gertakarizek beste gune batzutan da beste herri batzutan be ikusi izan dugu zelako, eta horrek aurreikuspenak eitzeko aukerie emondoskulako, eta erreforza egin dugu herritarrok
gure herriko gunietaz alik eta modurik egokizenien eta harinenien disfruteteko aukeri eukidaigun. Beraz, zentzu horretan, nik bai eskerrak emon, bai segurtasun arluen, bai garbitasun arluen lanin jauien, bolondrez eta profesional guztizeri euren lanagaitxik, ze dispositibuek funtzionein jauie. Arazo puntualak argi dago egon dizela, bai orokortasunien, esan dako moduen, ez da, gertakari salagarrizeko kintu zen arren, erritxar geizenguen portaerie eredugarria izan da, eta azpimarratu behar dugu baitxebe, ostalaritza establezimentu geizen abe, horbe, arazo puntualak egon badizen be. Beraz, hori guztize, balizuen imini behar dugu, eskerrak emon erritxar guztizeri eta ostalaritza establezimenduei euren jarreri egaitzik, eta, lanien segiduko dugu herritar segurtasun arlo horretan, modurik egokizenien aurrera egin ahal izateko. Aparkalekuen kasuen, kiroldegiko eta pergolako aparkalekuetan, hartun zan neurri izan zen, gauko 11:30 goizeko 6 bitxartien, ezin zela ibilgailu barririk sartu. Hau da, aparkata egon dizenak, aparkata egoteko aukeri okin jauie, baten batek urten behar izan badauen urteteko aukeri okin jauie, bai ordutegi horren barruen ezin izan da ibilgailu barririk sartun, eta neurri horrek beran emaitzak emon dauz, segune horrek aurretizez bizikidetza arazuek emon dauienak, zetanok ikusi duguz irudize pergolan eta emon dizenak, horrek ekidin egin diez. Interbentzioeri jagokonez, azken baten, egon da dispositibo berezibet, eta horretarako injartu ziren udaltzainburuek esan dago moduen bikoiztu egin ziren dispositiboek, bai udalak bikoiztu zauen eta bai ertzaintzak be bikoiztu dauz, protokolo hau edo dispositibo hau, polizia dispositibo hau martxan imitzeko, bai horretaz gain, dauz, hemen egon dizen jarduketak, gehi, beste hainbat egunien atendiduten dizenak, eta horren guztien konputu da 872 edo 16 ez dakitze buruz. Botelloiega zemon aldo guzen datutiez, zemat espediente zabaldu dizen. Eta 60 espedientetik gora zabaldu dizenak. Horrek ez da gure esan, beste eskuartzerik ez danik egon, hau da, beste botelloi batzuk desegin diez. Hau da, udaltzainek eskuartze batakoie, gerturatzen diez botelloire, batzutan identifiketen diz persona, eta beste batzutan ezin dozuz identifike, eskapaitzen daui korri zen, beraz, olakuek egon diez, bai, espedientiri jagokonez, 60 espedientetik gora zabaldu diez, botelloiegaz loturikuak. Orokorrien, bai. Baina bereziki, arazuek izan diez horretan egun nagusizetan, gero aste barrukuetan, ez diez egon horren beste. Eta hor dauz, adingabekuek, adinez nagusizek, alkolape dekomize diez, hau da, adingabekuei saldoi atzoien alkolak dekomize diez, ostalaritzan be, egin dizen kontrolatan, detekta diez, gune batzutan aforuek ez dizela errespeta, beste batzutan, ordutegiz egazta zaratakaz egon diez arazuek. Bai, horretiez aparte, 60 Bai, 60 jetiez, botelloiegaz zer ikusi dakoienak. Ikusi biko da zelako eraginedakon ostalaritzako ordutegiz zabaldutiek, eragine okingo dau baitxe be bakunazioen arabera gaztien lokalak zabaldutiek, horrek eragin leike badibidez kalien eitzen dizen konsumu mugatu leitzeke zela, bai beste ondorioa peuki leike, eta da bizikidetzako beste mota bateko arazo batzuk emon leiki esala lokalan erabilera horrek, beraz, uste dugu egoerie kanbiantie izango dela neurri barrizen arabera, eta gero beste faktore garrantzitsu eta hemen zuzenin eragiten dozkun eta da egualdize. Egualdize pekaleko konsumuetan beran eraginedako, eta ikusi biko da zelan erantzuten dauen jentiek.